Afrikako erregea, lehenengo estena, tribuen aurkezpena. Orain dela urte asko, Afrikako herri batean egundoko borroka gertatu ziren. Gera gogorra izan zen bertan, eta 7 tribu bakarrik salbatu ziren. Okerrena zera da, tribu bakoitzetik lagun bat bakarrik gelditu zela. Haze komeria. Haze komeria, bai. 7 lagun bakarrik bizi ziren hainbaso handian, eta 7ak elkar ikusi ezin da. Zendana merketarraren aska bezala, elkar ikusi ezin da. Ja, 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 ja. Ba, zuek nortzuk ziren jakin dezazuen aurkeztu egingo dizkizuen. Hona hemen lehenengoa. Ikusten duzuen elementu hau, Afrika iparraldeko herrialdetan bizi den tribuko azken kidea dugu, Tuareg tribua, Saharako basamortuan bizi da. Orain bigarrena aurkeztuko dizugu. Ikusten duzuen elementu hau, Afrika herrialdetan bizi den tribuko azken kidea dugu, Kongo tribua, Kongon bizi da. Orain hirugarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Afrika hegoaldeko herrialdetan bizi den tribuko azken kidea dugu, Oskimano tribua, Botswanan bizi da. Orain laugarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Angolako lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu, Herero tribuko kidea. Orain bosgarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Etiopiako lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu, Danakil tribuko kidea. Orain seigarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Sudaneko lurretan bizi den tribuko azken kidea dugu, Atxoli tribuko kidea. Orain zazpigarrena aurkeztuko dizuegu. Ikusten duzuen elementu hau, Namibia iparraldean bizi den tribuko azken kidea dugu, Umba tribuko kidea. Horrela, Afrikako erregean erotetzen eztabaidan hasi ziren 7. Aizue! Zer egiten duzue? Nire lurretan! Aizu, nire lurrean nago, ni naiz Afrika nintzen duena. Baina nondik atera utzutzatzuk hori? Aria nik antzen duara ben. Tontuak dirudizue. Nik izendatuko naute Afrikako erregea. Izendatuko zaituztela, bazakit nor. Nik uste guztazio bakarrik bizigan lehen. Beste usteok gela dira. Dira edo ditugu, bete esan da. Horrela da, nire familia guztia duzue. Zetera zaitzaitzalea, nire nahiaren guztia dituzue. Zure bakarrik ez? Nirak ere bai. Afrikako erregena izango ez, urartean erabaki behar dugu. Udarik ezago, bakoitzak bere burua aurkeztu duela, hautagai gisa guztiok geure tribua maite batu. Hori erabakitzeko lehia bat egingo dugu. Zeratako lehia, berriro organizazioa bat dugu, nire aurka jari dakazue. Nire aurka ere bai, Boston Afrikaretik gora edetut nire apu eta gezir. Nik ere dut bat arazir berrizeko anunkaino egiteko sasoi beten nago. Nik ere ez, bakir honekin danak akabatu dituzte. Borroka egingo dugu, bai, baina ez borroka fisikoa, poesiako borroka baizik. Egin duzuen bezalaxe, poesiarik onena errezitatzen duena irabaziko dugu. Aditzekoa izan zen arren, guztiak ados gelditu ziren, Tuareg tribukoak planteatu zuenarekin. Hala ere, beraik nolak utzaiak ziren ezagututa, poesiaren kontuak ezbakitkoa funtzionatuko ote zuen. Kontuak kontu, poesiak errezitateari ekin zioten. Afrikako erregean hori izango zen jakiteko. Bigarren estena, poesia lehiaketa. Tuareg, desertuko lurretan inoiz ez elurretan. Eguzki berrotan blai galdu ditut 1000 nahi. Tuareg, gainea 1000 zaki, barrutikan gizaki. Biziropena lege, Afrikan errege!
Ni Kongoko Bakongo bizirik dut irango. Nire makilta izto, lituta makazto. Horputza dut arrizko, borrokarako adorez. Ibaiak aldatu irakolorez, isuritako odolez. Ni Kongoko Bakongo erregai naiz izango! Moskimara bakarra, hor nire iadara, nire daukat indarra. Nire arkuta bezi, lortzena berezi, aurkarien ezi, denak duazi ezi. Etzaien gaitz, narekin dudan duaiz. Afrikako erregai izango naiz! Nik hartu dut labana, hildenak banan. Afrikako lurretan barna, errege txaran arama. Erero negongo naizero, errege izantameno! Nire erantzaekin danakin, defenditzen dut nire lurra, ez tegura, izango galtza ziurra, nire baiez garaikurra, belandikatuko zarete denok hemen arratzale denok. Ni izango zaintaria Afrikako lurretako mirai. Ni nazarekin, danakin! Atxoli, hor nire lema, ni naiz teguriko nena. Timbali zeuna bozkorra, eraso zerke ahora. Naiz aurkari gogorra, azkarre eta bizkorra, Afrikako altxorra, naiz gain naiz elezkorra. Atxoli errege izango zera, danborra txekin batera. Umba, egin oiu altxa makila. Umba, ora ditu naiz nire kideen bila. Hil dituzute denak nire kideen maiteenak. Isuririk odola ez uste barkatzerik inora. Jokoan dago, orea defendatuko dut neurea. Umba, egin oiu altxa ukabila. Umba, indatxoena gainena dadila. Hirugarren estena, azken borroka. Baina poesia honena noren izanote eztabaidatzen hasi zirenean etorri ziren komeriak. Ez zekiten pertsona bezala portatzen eta jakineko zen agustia nola bukatu bat zuena. Ni poesia izan netan honena. Baizera! Nire poemak asko zeren kigarriaga ziren zuriak baino. Ara bestea, nireak luzere iristen ziren horretakoak. Bihotza, jornatu ginen bihotzi. Aldira duzaren eusko harriko, ni baita zindola baskatuko dugun. Nik ere bat, ez da litzen! Gara! Gara, zoi! Gara! Laugarren estena, animalien aurkezpena. Horrela, uretako inorezen bilakatu Afrikako erren. Baina guztia hemen amaitzen dela pentsatzen duzue? Ez noski, Afrikan gizakiez gain, animaliak ere bazeuden, eta eurek ere noski Afrikako erren izan nahi zuten. Horrela bertan, bizitziren, zazpi animaliak azaldu ziren. Kaixo, ni elefantea naiz. Kaixo, ni jirafa naiz. Kaixo, ni leoia naiz. Kaixo, ni irela naiz. Kaixo, ni tximinoa naiz. Kaixo, ni zebra naiz. Kaixo, ni zatoka naiz. Bosgarren estena, animalien arteko lehia. Animalia guztiek Afrikako erren izan nahi zutenez, bakoitza bere doinak azaltzen hasi zen. Lehenengo elefantea hasi zen hizketan. Ni izango naiz Afrikako errege, trompa handia daukalako. Ni naiz animalia polita, indartsua baita ere, dudarik gabe ni izango naiz baso hontako errege. Baina noren elefantari jirafa erantzun zion. Elefante jauna, zu ezin zara izan Afrikako errege, oso aldan badirago. Nik zuk baino lepo luzeagoa daukat, ni izango naiz Afrikako errege. Leporik luzeena dauka, hemengo jirafa honek, eta nire lepoa mugituz, dantza ere egin dezake. Baina ondoren jirafari lehiak
erantzun zion. Ziaz, Andrea, zu ezin zara izan Afrikako erregina, ehiztari txarra zarelako, ni izango naiz Afrikako erregina. Baso honetan ni izango naiz, errege egokiena, lehoiak dudari gabe, munduko ehiztari honena. Manandoren lehoiari ibelak erantzun zion. Lehi jauna, zu gaiztoria zara Afrikako erregea izateko. Gainera, niri saltoak egiten ditut, ni izango naiz Afrikako erregina. Igerian nik egin dezaket, arraintxo baten antzera. Gainera, salto egin dezaket, harri batetik bestera. Baina ondoren Irenari tximinoak erantzun zion. Andrea, zu ezin zara izan Afrikako erregina. Zure saltoak oso txikiak dira, nireak handiak dira, ni izango naiz Afrikako erregea. Salto handiak egiten ditut, nahi tximino mundiala. Gainera zutik egon naiteke, izakiaren bezala. Baina ondoren tximinari zebrak erantzun zion. Tximino jauna, zu ezin zara izan Afrikako erregea. Zu beti saltokan jezian zalduta. Hemen ez dago nire zain polit margotuta ine. Tximinoa da oso itxusia, hori gautan abarnena. Dauzkadan margotxuri beltzekin, neroni naiz politena. Seigarren estena, Dorotaren oskolaren botere magikoa. Baina ondoren, zebrari eta guzti, Dorotak erantzun zion. Zebra Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Tximino jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Igel Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Loi jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Jiraf Andrea, zu ez zara izango Afrikako erregina. Elefante jauna, zu ez zara izango Afrikako erregea. Orduan nor izango da Afrikako erregea? Dordok Andrea, zu ez zara izango behintzat. Zu geldogia zara Afrikako erregea izateko. Bai, eta gainera oso itxusia zara. Gainera, ez dakizu zoetan gore goten. Eta zure eskola ez da txurioeta, ni eskolez politagoa nahi. Arrazoia daukazute, nik ez naiz izango Afrikako erregina. Inor ez da izango Afrikako erregea. Denok berdin aginduko dugu. Ez gaude ados! Dordokaren ideia oso ona zen. Denek berdin aginduko zutela eta Afrikan ez zela erregerik izango proposatu ziren. Baina beste animaliak ez zeuden ados. Hala ere, Dordokak magia zenaban bizkarraren gainean. Bere bizkarreneko etxean botere izugarriak zituen. Ikus ezazu. Nire etxea pasako die, denei banaka jakina. Orduan denek izango dute nire iritzi berdina. Horrela, bere etxea banan pasazien bestez. Oskolaren magia banan pasazien. Hainbeste, denik iritzi kokatu zuten. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Afrikan ez da erregerik egongo, denok berdin aginduko dugu. Oso ondo, orain erabakia ospatzeko denok bertso bat abestuko dugu. Basotako animalia oso pozikan gaude bai, uazkenean izango gara, batera bizitzeko gai, erabakiak
Imantzea Amaia Delgaia da. Irafa Gaizka da. Neoia Amaia Bardaji da. Nibela Olaia da. Tximinoa Jonathan da. Zerra Unai Torres da. Dordoka Naroa da. Eta ni neu Eneko Lopetegi da. Narakiria Lander da. Zarez Eder da. Makongo Unesuma Mundera. Bostimano Antonio Torres. Eneko Medida. Tanakil Aitana da. Atzoli Andoni García da. Kumba Mari da. Nerea Nahi. Duena Mikel Aiertza da, gaur ez du aukerarik izan azkenean gure artean izateko, baina beste batean ere konbidatuko dugu.